jakina da, ez jakintasun. Lau txororen proiektu ederra hau bizkat bultzatzeko eta, bueno, gure aletxoa jartzeko, bai. Eta lan handi bat egiten den eta utxetik atera eta gauza handi bat sortu den, ba besteko eta jarraitzeko. Hizkuntzarekiko, baizik eta bueno, elikadura burujabetza eta azkenean, ez, bertoko produktuak, bertoko hizkuntza eta azkenean herriaren zaintza ere badela. Ba, mesu bat, ba, errigora ezagutzen ez duena, ba, ezagutu dezala, behingoz, 10 urte eta gero badela garaia, agerraldiare bai, errigoratik eratorria, eta bueno, ba, euskeraz bizitzeko autua hartu dezatela.